Arratsalde on denoi eta ongi etorri Euskal City programara. Gaurko hontan saio berezia dugu, izan ere ikusten duzuen bezala platoz aldatu dugu. Gaurko hontan Sarrigurenera etorri gara, El Retrogusto es mío tabernara, eta bertan grabatuko dugu gaurko saioa. Baina saioa hasi aurretik badakizue gustatzen zaidala beti istorioren bat edo ekartzea. Eta gaurko hontan botilaz beteta gauden espazio hontara etorrita, gogoratu dut duela gutxi arte gizonezkoekin bakarrik lotzen zela alkola edo batez ere esaten zutela gizonak ibiltzen zirela tabernan, baina ezagutzen dut nik emakume mozkor baten istorioak. Beraz, nahi balin baduzue bukaeran kontatuko dizuet. Gaurko hontan platoa berezia dugu, El Retrogusto es mío tabernan gaude, Sarrigurenen hain zuzen ere, eta gonbidatuak ere bereziak, Ainhoa Ansa eta Aitor Blanco ditugu. Arratsalde on biei, zer moduz? Arratsalde on. Ongi. Bueno, dakizuen bezala leku ezberdinetan gaurko hontan Sarrigurenen, baina garagardorik gabe bada ere, taberna berezi hontan non garagardoak egiten dituzten eta ardokatak eta alakoak urarekin elkartu gara, baina dakizuen bezala programaren helburua elkartu eta euskararen errealitate ezberdinak ekartzea da leku ezberdinetatik, eta zuek ere bakoitza Nafarroako punto batetik zatozte. Beraz, aurkeztuko alduze pixka zuen burua. Bueno, ni Ainhoa naz, Ainhoa Ansa, ongi esan zuen bezala, Aranotik heldu naz. Arano, bai, Nafarroan punta batian do, ia Gipuzkoa da, baina oso Nafarra gehalare, eta herri txiki bada, antxetik nator, Aranotik. Eta konta iguzu, zertan egiten duzu lan, nolakoa da pixka zure egunerokotasuna? Bueno, baitu, 8 urte pasaitu eta herriko alkatetzan, Aha. eta oentxe bertan, atxeden pixka bat hartzen, pentsatzen dut, zerbait azalduko dela, baina, pixka bat nire burua berpentsatzen ibili beharko dut, boladatxo batean. Ia zertan ibili naiteken. Bueno, azkenean 8 urte alkaldetzan, herriko trapuak, onak eta txarrak denak ezagutuko dituzu dagoeneko, nola? Bueno, ez alkatetzan ibili nazelako, herria txikia da, eta trapuak ezautzeko kontu hortan, ez da alkate izan berrik egia esan. Denak elkar ezautzegu gara non, eta nik uste dut honeako otxarreako, herri txikitan hoxe edo, ez? Gertutasuna handia dola. Eta alkate izateaz gain, ze afizio dituzu, Ainhoa? Bueno, afizio, saltxera xamarra naz, afizio bat esatia ez da errexanetzako. Oso kulturzalia naz, gauza txikik gustatzen zaizkit asko, ez naz, haundi zalia. Orduan, edozein gauzakin entretenitzen naz. Bi semetut, haik denbo asko pasatzen dut aikine, eta, afizioak, egia esan ez dizut gauza bat esango. Edozein gauzakin konformatzen naz. Bai mendila, bai haize pixkat hartu, bai musika pixkat haitu, edozein gauzakin konformatzen naz. Eta zure kasuan, Aitor, konta iguzu nondi zatozen, hor zaren zu? Ni Aitor Blanco naiz, eta Txanteratik nator, hemen, Iruñako auzo batetik. Eta hori, bentxe bertan duela gutxi etxetik alde egin dut, eta horretan nago, bizitzako etapa berri hau ikusten, zer ekartzen didan. Zuk zer ikasi duzu? Ni lehen hezkuntza ikasi dut, eta horrentxe bertan gainera horretan nago oposaketak ikasten, mendikia teatera izango dela, eta orain hori ez daukat beste zer egiteko kasi astirik. Orduan hortxe zabiltza buru belarri oposaketak irakaskuntzaren munduan sartzeko gogotsu, eta hortaz aparte ez afizio dituzu? Horretaz aparte, kirola, nik sokatira egiten dut, hemen Txantreako sokatia taldean, eta horri eskaintzen dut denbora piat, bai, astean zehar. Eta horretaz aparte bat, mendiko lasterketak eta orain hasi naiz horrekin, eta kirola egitea, lagunekin egotea, eta zer gutxi ez dakit.
Dakizuen bezala, hasiera batean zuei ezagutzeare helburua bada, eta hortarako galdera motz batzuk prestatu ditut, beraz, erantzuteko prest? Bueno, lehenengo galdera da, ea itsasoa edo mendia duzuen nahiago? Bueno, nik bitan aukeratu behar bali madut mendia esango nizuke. Bai, mendikoa naz, eta mendin jaioak mendira nahi esaten da, eta nik alaxe dut. Eta ohitura duzu mendira asteburutan joateko, egun pasak egiteko, edo aspaldiko kontuak dira horiek? Ba, aspaldi geixio, egia esango dizut. Bai, guain izan dut olako garai bat, alkatetza uzten duanean, gauza asko uste dut zerrendan apuntatu jutela. Bai, ez da. Aitako bat izango litzake, bai. Alkatetza uzten duanean, pixkat mendi buelta batzukin, eta bai, ukatuko gua. Alare, Arano herri berezia da itsasoari dagokionez, ez? Kontatuko diguzu Aranoko berezitasuna? Bai, badu itsasoakin olako, maitasun historia txiki bat esango dugu. Nik uste dute oso okerrez alemano, Arano dela Nafarroko herri bakarra plazatik itsasoa ikusten dena. Eta bai, egun argila denean, itsasoa oso garbi ikusten da, marra urdin polipolit bat, menditartian, eta guretzako oso berezia da itsasoa ibeira gaudela esaten gu, eta ez da gezurra. Bai. Eta badago leyendaren bat edo itsaso horren bueltan marraztu dena Aranon? Bueno, leyenda ez, kuriosidade bezala esango dizut, herriko bizilagun bat, bere balkoitik beira zon batean, hortxe puntu txiki bat ikusi zula urrutin, itsasoan erdi-erdin, eta bera kamaralari profesionala da, eta orduan hartu zuen kamara potente xamar bat oizertezen ikusteko, eta ikusi zuen Bermeoko gabiota orduan. Bai egia da itsasoa ikusten dela, eta Bermeorainora ikusten da. Orduan urrutiraino iristen altzara begiradakin kamara hon bat edukiz gero Aranotik, ez? Hoi da, puntu txiki bat ikusten da, baina euna garbi-garbila behar du. Eta zure kasuan, mendia edo itsasoa nahiago? Nik, mendi hor bilago daukagu, itsasoan urrun dago, baina nik mendia nahiago dut. Ez dakit. Egia esan, itsasoan eta area ez zait bate gustatzen, ze beti itxatxita geritzen da, eta hori da pixkat atze egiten hauena. Eta txikitatik gorazuekin eta oso mendizaleak izan gara etxean, eta bai. Gustora joaten zara alde batetik bertzera, ez? Bai. Urtaro bat aukeratzekotan zera aukeratuko zenuten? Nik udazkena, segurazki bai. Zer ematen izu udazkenak? Aizia, tortzentzat burura aizia eta ostuan soinu hoi, izugarri gustatzen zat, ni asko lasaitzen hau. Esan dizuet gauza txikiak asko matxetuala eta hoxe impresio bada, baina hoi batetik eta gero nabarmena den gauza bat, ez? Nik uste dut koloriak denak horrenbesteko kolore sorta eukitzia begibistan, mundu guztia maite mintzen duen urtaroa dela. Urtaro guzik dute bere gauza ona eta txarra pentsatzen dut, ez? Baina, udazkena nahi, ez dakit romantikoa iruditzen zaiten, ez dakit hori den hitza. Erromantikoa altzara inoa. Ez dakit aizu, ez dakit hori beste norbatek esan beharko du, baina, urtaro politia da, iruditzen zaite misterio asko daukin urtaroa dela udazkena. Zure kasuan, Aitor? Nire ustez, uda gustatzen zaigien. Ez dakit beroa oporrak, oraingoz, orain ikasten egon naiz orain arte eta oporrak tokatu zaizkit, orain ez dakit zetorriko den, baina lagunekin egotea, denbora librea nahiaina eta hori. Garai romantiko ez, ligatzeko garaia ere bada uda, ez? San Ferminak gora eta bera da bizala, ez da data txarra, ez? Ez, bai. Bueno, zu txantran bizizara, zu Aranoan, herri txiki batean, baina askotan ez dugu aukeratzen non bizi garen, baizik eta bizitzak berak eramaten gaitu da alde batera edo bertzera. Aukeratu behar, herrian edo hirian geldituko zinatekete? Ez dakit. Ni beti, txikitatik nik ere lagun guztiek goatzen naiz, txikitan eskolara joaten ginean eta irakasleak galdetzen zuenean nori bizarete, eta guztiak izan, herria, eta ezak zer, nik herririk ez dut izan, eta izan da beti faltan bota izan dudan zerbait, ez? Udan edo herrira joatea eta herriko lagunak izatea eta holakoak. Eta horrek pena bat den dira, eta herria izango banu, gustatuko litzaiak nik uste dut.
hiriak baitu beti bere gauzak ez, zerbitzuak eta guztia, baina ez dakit. Ni herria ere bai gustatuko litzateke izatea. Probatzea bederen, ez? Bai, ez dakit. Etapatxo bat herri batean bizitzea, legoke gaizki. Ez dut dudaik. Hiri batean bizituan naz, Gasteizen ikasi nunik, eta, Gasteiz ez da hiri handi bat, hoi ere egia da, herri handi bat edo hiri txiki bat edo izango litzaken ere ustez. Baina, nik herri txikiak asko maite dut, herri txikik. Eta zu betidanik bizizan duzara Aranon? Bai. Gasteizko etapa izan ezik? Bai, 8 urte, azkenian initunan, 8 urte initun Gasteizen bizitzen, urten bat bilagonan, eta bai, gaineko guzik Bertan? Bai, Aranon jaio eta hantxe gelditu nahiko nuke. Orduan, herri bat aukeratzekotan Euskal Herri guztitik Arano aukeratuko zenuke bizitzeko? Bai, dudik gabe. Zer ematen dizu Arano herriak? Ez da zer ematen dian edo ez da hoi bakarrik, ez? Hortxe jaio nintzen, hortxe txiki-txikitatik bizitunaz, eta asko eman dit nahi herriak. Ezakit, haurtzaro bat non bizizun oroitzapen hoik eta bizipen horiek, behar bada herri txikitan ere, aitona amonak eta erakutsitako horiek, edo naturarik egin daukazun lotura hoi, edo gauza asko dira herrira bideratzen autonak. Eta, jendia, harremanak, bai. Atxikumendu mota handi badago, ez? Bai. Eta bikotia hiri handi batekoa dut, eta onartuzun, Arano etortzia, eta... Bizitzera etorri zen Aranora? Bai, bertan bizige, orduan, nik asko eskertzeiot, berak aukera hori izana, eta niretzako oso importantia zen. Hori ere harra da, ez? Azkenian askotan halako herri batean zure bikotiakin errexagoa izango da, ez? Egunerokotasuna. Bai. Eta, herri txikitan ere beste gauza bat bado, Aranon esate bateako belaunaldi oso baten hutsa edo izan du ginun, orduan, herrian nola bat ikusten zen, galtzorin ez dut esango, etzen hori hitza, baina, 15 urtetan herri numeik sortzen ez denian, ze pentsatu emateizu ez, zorionez oain ume asko do herrin, 30 bat ume izango dira, eta bai, 120 biztanleko herri batian asko da hoi. Ematen du remontada pixkat eman dula herriak, baina bai, nire bikotiak esatea herrira etorri naizula, netzako, nolabait ere herrian biziraupenerako, alei txiki bat izango zen. Zuk alakorik egingo zenuen, Aitor? Joango zinen herriain txiki batera? Eskat, galdua dagoena basuan. Ez dakit, egun eta bikote bat izango banu eta eskatuko balit, pentsatuko nuke, baina ez dut ez esaten, ez dakit, gustatuko litzaiake. Esperientzia bederen probatzia, ez? Bai. Zure kasuan, Aitor, bidaiatzea gustatzen alzaizu? Bai, esan, gauza da, hori duela asko ez nuela kasi pentsatzen ez nuen afizio hori, baina duela 2 urte joan nintzen Erasmusen Txilera, eta horrek ireki zidan hori buruaz. Bai, izan zen kriston esperientzia niretzat, han bizitakoa, eta gainera Txilera joan aurretik, iaia ez nintzen Iberiar Penintsulatik irten. Eta nire buruaz nuen mendik txanteratik kanpo ikusten, azkenean esan diaten, probatu, joan zaitez, joan nintzen, eta orain beti nago hori bidai bat prestatzen, edo bidai bat mendi gutxira planeatu eta norabait joatea. Eta zein da zura ametxetako bidaia, agian ezin duzuna ordaindu, baina ordaindu ahal izan ez gero gustora joango zinena. Nire ametxetako bidaia izan zen Hego Amerikara berriz bueltatzea, eta bueltako gazkine gabe. Ara joatea, eta ikustea ze ematean horrek, zema denbora aguantatu dezakedan mendi kanpo, eta bertako jendea, kultura, eta... Abentura gisako bat, ez? Bai, nik uste dut dela, burua irekitzen zuna zeharo. Zure kasuan bidaiatzea gustatzen zaizu?
Bai, gustatzen zat, bino ez da igual prioridadetako bat. Egia da, ez? Jendea oso ameslaria da, oso bidaia zalia da, oso abentura zalia da, eta nahi inbiri puntu bat ematen dit horrek, Baina ni ez naz, hain abentura zalia. Egia da, bidaiatzen du makotxean, asko ikasten duela, asko gustatzen zat, baina behar bada iniziatibaz edo ez zat nahi atatzen. Guazen Ego Amerikara ia ze pasatzen den, ez? Ia ze pasatzen den horrek, behar bada errespeto pixkat ematen nahi. Bai, ez nahi zain abentura zalia. Gonbidatu ere batek aipatu izan digu, ez? Hau xarra zen, ez? Zu bezala gazte-gaztia. Baina, esaten zigun, azkenian askotan, bidaiatzen ere erakusten dela edo ikasten dela, eta berak esatzen zuen, nik ez du bidaiatzen, ez baitut bidaiatzen ikasi, ez baitut ikasi hori apreziatzen edo baloratzen, horrekin lotura uste duzu badagoela, hau da, ere bai pixkat gaur egun gizartean modak zer diren edo zeri ematen zaion garrantzia? Bai, ez dakit. Bai, igual orain modan dago ez bidaiatzea eta aliketa, baina nik uste dut bidaiatzeko era ezberdinak ere badaudela, ez? Nik uste dut orain modan dagoela, bidaiatzea, aliketa argazki gehien egitea, aliketa gauza gehienekin, eta hori gero jendeari erakustea sare sozialetan. Hori guzti ere bai, buelta asko eman genioenan, Txilen egon ginen bitartean, eta nik uste dut bidaiatzeko modu berena dela, hori bertako jendea ikastea, ezagutzea, eta ez soilik erakustea, jendeari erakustea, baizik eta zuk zeuk, hori esperientzia hori ahalik eta hoberen bizitzea. Bueno, el Retrogustos Mio tabernan gaudelen aipatu bezala, eta aprobetxatuz hemen gaudela, eta hemen bereziki onak direla bai garagardua egiten, bai ardua astaketak. Zuek ardua edo garagardua nahiago? Ni ez naz ez batekin da ez besteekin dituko. Bitan bat hartu beharko banu garagardua nahigo nuke, bai, zerbeza. Baina ez naz ez baten eta ez bestean zalia. Ez ara normalean bestara atera edo poteora atera eta tragotxo bat eta beste bat ala ibiltzen den horietakoa? Bai, nik uste dut hor badut anekdota txiki bat ere. Arano nikentzen Kellerra, ez dakit ez hau zuen, hasieran El León, Cervezas El León ura. Baina Aranon zon fabrika. Ah, bai? Eta gero Kellerra ikentzen, eta orduan Kellerran etiketan 18 bat zaukinan, eta guk 18 urte genitunean edo, sekulako zera zen guretzako han jartzen zuen, Arano nina zela, eta nik zerbezakin duan anekdotaik hurbileneko igual hoi da, pegatina ikendu eta bitu hemen Arano jartzen. Ni Arano jartze dut, hor Gasteizen, eta bakizu. Herri txikiak beti, lepua ate berrizategu, hemen gaudela esateko, edo, bizi gara. Ordu Gasteizen, aprobetxatu zen. Kellerra hartu eta bueltaxka bat emateko, zure herriaren berri emateko. Eta igual eango nun, hoxe. Esateatik, Arano jartzen zula, gustatu, ez zitzan gustatzen. Bueno, horrein ulertzen dugun, ze behigo den hainbeste populazioa Aranon, promozioa bederen eharra izan zen joaren aldetik. Zu, ardua edo garagardua nahiago? Ni garagardua, jo garagardo zalea naiz. Eta, afaltzeko eta otordutarako nahiago ardoa, ez? Baina, potea hartu behar baldin badute edo, gardoa gustatzen zait. Eta gustatzen zaizu garagardo berriak, artisautza eginak edo probatzea? Bai, hori artisautza hori bai modan dagoela, ez? Eta gira esan bai gustatzen zait komertze, hori Amstela eta mago, horietaz, baino gehiago gustatzen zait. Alakoak edatia. Eta alako jatetxe batera etorriz gero, eta aukeran emanez gero nahi duzuen guztia jateko eta edateko, zer aukeratuko zenuten? Hor ikusi beharko zen jatetxean alakoa den, Hemen adibidez, imaginatu hola pixka zabala dela hauen karta, zer aukeratuko zenuten jateko, zer gustatzen zaizu eskatzea gauzu ere xiren bat, tradizio zaleak zarete jan eskartzeko orduan? Ani oso jale hona naz. Etzat inportazte jan, egia esan. Baina askotan esaten dut nik, irla batea, bakizu, ze amango zinoke galdetuko baliat, plater bat, nik horrunak amango nituzke seguro. Bai, Odolki pixkatekin. Zuk zer eramango zenun irla batera jateko? Jateko? Ni espagetiekin ni konformatzen naiz. Asko baldin bada, ni nahiago kantitatea, igual kalitatea baino.
Eta aukeratu behar janariaz aparte zer eramango zenuke isla batera? Ostra, ze galdera. Ez dakit. Zu Ainhoa babarrunak seguru, ez? Bai, baurrunak, bai. Hombre, jateko zerbait egon beharko da, ez? Jatekotik aparte, galdera zaila da. Pertsonan bat izan leike, objeto bat. Ze izan behar dui, galdera oso zabala da. Nik behin entzun nun, Zarako hori jabia edo eramango zutela baten batek, eta pentsatu ez dela batera ideia txarra, rekonpensa eskatzeko gero halakoren bat. Jabitu. Hori ere ez da txarra. Literatura zaliak zarete gustatzen zaizue irakurtzea? Bai. Baina, bueno, azkeneko urtioetan egia esan ez dut aukera handilik izan, ez dut denboa handilik hartu, liburu behar bat hartu eta Goxo irakurtzen jartzeko. Euski goxotan jarri eta lehitzen jartzeko, bai. Ezakit, oposaketetako liburua literatura da, zer da hori. Ez, orduan duela asko dela literaturarekin harremanik. Baina badago libururen bat, nerabezaruan edo helduaruan edo irakurri duzuna, esan duzuna liburu honek zerbait sortu zuen eregan, edo bereziki gustatu zitzaidan. Badago halakoren bat? Horremeste urte pasatut nik uste dute ume ipuinak irakurtzen. Umean ipuinak ere balio dute, Badagoela baten bat bereziki gustatzen zaizuna? Beitu, azkeneko asti hontan, nire semiai oparitu jote, bere urtiak izan du dira, eta 3 begiko igela. Eta, oso erotuta daude, 3 begiko igelaken. Nik uste dute badaude sentimentuak eta inguru giroarekiko harremana pixka bat zaintzen eta zaintzeko landuta dauden ipuinak gaur egun asko. Eta, nola da, munstro honena, sentimentuak. Bai, munstro arroxa edo alakoa. Uste bai, ez? Koloretako mustroa. Bai, alako bat. Olakoak nik uste dute barrenak asko moitzizkilela eta asko gustatzen zat, behakin ipuin txiki batetikan, sekulako burutazioak eta eukitzetue behak eta... Elkarrizketa sortzia, Bai, elkarrizketa sortzia gustatzen zat, bai. Baina egia da ipuin hon bat hartzeko edo liburu hon bat hartzeko gogoa bakatela. Bai, ez? Hola, aur literaturatik pixkat aratago. Poliki hasi beharkot, zerti berriz ematen du iniziazioan edo hasi beharkotela, galdezka hasi beharko dut ze liburu dian, azken aldi honetan, hoxe, merezi luketenak. Zure kasuan, Aitor, badagola libururen bat bereziki gustatzen zaizuna edo irakurri duzuna? Hori, aur literaturarekin hitz egiten, gogoratu naiz Pako Fakirra. Pako Fakirra zen, txikitan irakurri izan nuen liburu bat, ez galdetu orain zer liburuzik joan, gogoratzen, baina beti irudi hori txikitan irakurtzen nuela. Asko gustatzen zitzaizula bederen. Bai, ezakit motza zen, eta uste dut hori irakurtzen ikasi nuen, ikasi ondoren, hori hartzen nuen beti, eta ezakit marrazkin gatiko ezakit zergatik. Gustatzen zitzaizuen. Bai. Eta euskal musikaren jarraitzailea zara? Bai. Ze gustatzen zaizu entzutea adibidez? Orain, justo orain amaitzen ari dela berri txarrak, orain hasi naiz pixka eta afizionatzen. Orain arte zitzen batean gustatzen, baina orain uste dutela beti ez dakit. Ni nahiz beti modan dagoena, igual ez zaitain beste gustatzen. Pasatzen denan, orduan azten zait. Hori hasiko zara Juego de Tronos ikusten orduan edo? Justo orain amaierako, engantzatu naiz, justo amaierako, bai. Baitu azkeneko Juego de Tronosen azkeneko denboraldian dijoazte denak eta ni bigarrenian nijoa bigarrenian. Oso berandu enteratu nintzen. Bueno, orduan orain pentsatu baduzula, ez? Baduzula oraindik, badakizula non bukatuko duen bidia bederen. Bueno, espero dut inorrek ez kontatzea, baina, bueno. Nik atzu ikusi nuen amaiera, justo. Bueno, eta zula kontatu spoilerrek ibertzela, bate deituko digu xaloara keixaren batekin. Nik berri txarraz komentatu zunean, berri txarraken zalia izan dunaz. Bai, erabat. Kontzertutara gaztetatik? Beitu, kontzertuta ez naz askotan joan, baina ez berri txarrakea eta ez beste ale bat eta hola, gaztetan bai, akordatzen az, gu gazti eginean zintzian, Linton Town eta zeak eta hoik zianean, sekulako buma izan duzutela, aita bai, gazte-gaztia harrapatzen zaitunean, 15, 16, 17 urte horiekin, bai, kontzertuta eta orduan joten itzan. Baina egia da urte asko diala kontzertu batia nola ez nazela, oain musika ditu,
alduan guzia. Baina egia da, Xabier Letetik berritxarrakea jo naitekela hola... Alde batetik bertzera. Batetik bestera salto batian. Bueno, kontatu digute ezaki jakingo duzun Aitor, Ainhoa, abesten ere ibiltzu zaigula, familiakin elkartuta, eta baduzuela ere bai saiotxo moduko bat konta egizu promozio pixkatzuk ere. Ez naz, publizitate asko itxeko zalia izaten ni, Herriana bai, baina bestela. Bueno, oso modu kasual batian sortu zen kontua izan zen. Bueno, ez dakit ezautuko zuten Juan Mari Beltran, eta berak herri musikan inguruan egiten duen lan guzia, berak jardunaldi batzuk antolatzu zituen ahozkotasunan inguruan. Eta jardunaldi hoin bukaeran nahizun euskal kantak kantatuko zituen talden bat edo nahizun, orduan komentatu zion gure aizpai. Animatuko zinakete hiru aizpak, ansa aizpa bezala edo noiz bate igual entzun izango zute, igual ez zu gaztiaze, oso gaztiaze. Orduan ansa aizpa bezala komentatu zigun, ahozkotasunan inguruan edo jardunaldi horien bukaeran ingo ginen olako zera bat. Eta guri ez zitzaigun iruditu euskal edo zein kanta ematea, ahozkotasunan inguruan oso fidelak gineanik ez zitzaigun iruditu, gure etxian izan da sekulako altxorra. Eta zen gure amona zena, 2 urte zian orduan, 2 urte zian hiltzela, sekulako kantapila, kontupila, grabatu izan genezkion amonai, bertsozarrak, kontakizunak, eta pentsatu ginen, moduik politiana zela, ama animatzen baldin mazitzaigun, bere amai entzundako kanta baik, edo txikitako oroitzapen batzuk edo saio batean biltzia zela politiana. Eta orduan atera zena izan zen, saio bat hartazuritzen, gure baserriak hartantxu du izena, orduan hartantxuriketan edo hartazuriketan edo izeneko saio bat inginen, auzolanean edo zen baserretan gure amanta urtzaruan edo ibiliko zian bezala, lanian izien bitartean kontuk eta historik kontatzen. Eta orduan ateratzen dena da oso saio espontaneua esango gu, ez da gidoi txiki bat badun, gure amak txikitako oroitzapenak esatetu eta tartean kantatzetu gu. Guretzako oso saio xumia da, amona ikeioun omen alde txiki bada, gure modura, eta esperogun bakarra da, bakoitzak, entzule bakoitzak, gure amak esaten duna ez. Bere buruko ganbaran bilatzia, eta seme alabei, ilobei, eta kontatzia, txikitako kanta hoik, eta grabatu dituzuen honbait entzuteko edo sarian daude grabaketa hauek? Batzuk batzuk grabatu genitunak ahotsak.eusen egongo dira, entzuteko modun. Bado beste zinta bat oindikan kodifikatu gabea duna eta oindik sareratu gabe dauna, baina bai. Abixatuko diguzu hori ere sareratzen denean. Euskal Herrian dakigun bezala, badaude ez, azkenean izan literaturatik, izan kantugintzatik edo kulturatik, euskarari eta kulturari eman diotenak. Hola, bote prontoan, galdetuta, badago ikonoren bat zuendako Euskal Herri mailan aipatzekoa, nabarmentzekoa, bere presentziagatik eta bere eraginagatik, edo bere atzeko edo itzaleko lanagatik? Nik bat botako dut. Bota. Netzako Lourdes Iriondo. Itzala esan zunean Lourdes Iriondo etorri zat. Ni Xabier Lete zalianaz oso zalia eta Xabier Letere esango nuke baita ere. Nik uste dute Xabier Letei ez zaiola eman poesia gintzan izan duen bezainbesteko garrantzia. Batzutan behar bada kantari ezainuna bezala joda, niretzat kantari oso ona da baita ere, oso espresiboa eta oso zera da, igual ahotsez edo etzen hain kompletua izango edo batzuk esango dute, baina Xabier Lete nabarmenduko nuke, baina Xabier Leten onduan Lourdes Iriondok intzun lana, bera hil ondoren nik uste dut sekulako sorpresa izan zela niretzako zenbat lan intzun emakume horrek inguruko ikastolatako inguruko eskolatako
antzerki saiotan, aurkantatan, ipuingintzan, bueno, sekulako altxorra utzizun, nik uste dut zea hundilik atea gabe. Hautsa hundilik arrotu gabe eta eskerra hundilik jaso gabe. Izan zenez, garai bat, 60garren hamarkada, 70garrenean antxe egon zena, 10 urtez egon zen plazaz plaza, oso pertsona kantari ezaguna ezagizuk ezagutu duzun edo entzun duzun sekula bere inguruan, Lourdes Iriondoren inguruan. Ez nuen ezagutzen. Kantak seguru haituko zin ditula, errota zar maitea eta holako zerak, ahots oso liriko, oso fina zeukin. Eta 10 urteta gero ez, pixka garai hartako aldizkaritan eta plaza pila batetan batian desagertu moduan egin zen ez, ez dokama 3 bukatu zenean horregon zen. Tapena da ez, emakume bezala ere galdu den presentzia. Bai, arazo bat ere bai izan zuen, nik uste bihotzeko arazo bat ere, eta orduan, erretiratu nintzen pixkat, baina uste ginuna erretiratu zena, etzen erretiratu. Berak saituzun lanian, eta sekulako lana egiten saituzun, harrigarria. Hortaz aparte, bakizuen bezala, euskara da gure gai zentrala gaur kontan, eta galdetu nahi nizueke pixka zeintzuk edo zein den zuen esperientzia euskararekin, hori ikusten duzu euskara zuen inguruan? Bueno, nik uste dut berriz indar hartzen ari dela pixkanaka, ez dakit. Niko nahi arte bizi duanarekin, igual nire inguruan bai hasi gala berriz kontzientzia hori hartzen, ez? Eta aldugun heinean euskaraz egiten. Aurrekoan gertatu zitzaidan gauza oso kurioso bat, zantzela Iruñara igotzea ginen Korralizosetik, hori gogailu horretan, eta elkartu ginen, zakit, 5-6 pertsona edo, eta guztiok euskaraz ari ginen eta zan nuen. Ze hona ez? Bai, ez dakit, igual hori izan daiteke gizarten gertatzen egin islada bat. Orduan poliki aldaketa ikusten ari zara hiriburuari edo zure auzoari dagokionez? Bai, nik uste dute bai. Eta hori ni baino gazteagoak ere bai ikuste ditu nola etortzen egin, eta ikuste dut euskarak eroz eta presentzia gehiago daukala haien. Zure kasuan Ainhoa nola ikusten duzu euskararen problematika edo egoera oberran da? Bueno, nik uste dut gure herrin jendia ezakita ados egongo den, baina nire percepzioa gautako izuet. Gu herrin desberdindu behar dela bi gauza. Euskararen ezagutza eta euskaran erabilera. Eta nik alde hortatik ezagutzan ez daukit inongo kezkaik. Aranon egia da, azkeneko urteoetan kanpotik jende asko torri dela bizitze, eta jende askok ez dakila euskeraz. Eta, erabileran ezagutzan bado jendia ezagutzen ez duna, eta, haik pixka bat bihar bada hurbildu beharko dia arano herri euskalduna dela kontzientzi hortara, eta, beraiek ikasteko edo jarrera hartzen duten, ez? Horrek ez nau kezkatzen, nik kezkatzen hau erabilerak. Eta erabileran esango ginuke, nire pertzepzioa dela, jendia relajatu igual ingela. Ez? Gue seme alabak elkarrekin, gurasuak elkarrekin ibiltzen gen bezala ikustia, hoi islada bat baita ez, gurasuak elkarrekin erderaz hitz egiten baldin bagu, gure seme alabak ikasi dezakete, hoi dela munduko gauzik normalana. Gu txiki ginean, eskandalizatu ginean, guraso batzuk erderaz elkarren artean ikuste egin itunean, gu ez geunden ohituta. Baina, oaingo umiak, aranoko umiak, oso ohituta egon beharko lukete gure artean, gu esaten dut, nik ez dut ohitura handiek egia esan, kosta ikentzat gaina erderaz hitzeitia, orduan. Baina, erdera gurasun artean asko haitzen da. Orduan, nik sumatzen dut gure seme alabak tarteka behaien artean erderazko joera hartzen. Eta ez baldin bagu pixkat pentsatzen eta pixkat hausnartzen momentu hontan, gure seme alabak hartzen duten ohitura hoi betirako errotu daitekeela, ez baldin bagu pixka bat pentsatzen eta ez baldin bagu horri buelta bat ematen, ni horrek kezkatzen hau. Pixka beldur zara ez, zer gertatu daitekeen. Bai, hausnarketa pixka bat inberko ginuke, ezagutza bai, menperatuta daukiu, esan daiteke arano inguruko herrin artean
arnasgune dela, hoi askotan aitzen gu, ez? Gipuzko aldetik datorren edo Donostia aldetik datorren antzako arnasgune bat ematen du, ezagutzan bai, jakitun denak euskaran jakitun gehienak, mino erabileran hor daukigu inbiarra guk lanketa bat, nik uste serio xamarra, puntu hontan. Eta bihar bada oso ezkorra nazela esango din norbaitek, baina, bueno, egiten da pertzepzio bat eta egiten da kezkatzen den gauza bat. Nire semeak, beste batzukin ikustia, momentu batean erderazko joera dutela, ez? Kezkagarria bezala, bai, gauza puntual bat izan daiteke, baina ohitura bihurtzen den momentuan, moldatzia zaila izango da. Igual zuk hobekio jakingo zu, hemen guraso erdaldunak dauzkin jende gehiago izan daiteke, ikastolatan euskera ikasi duen ume horiek, igual kalian. Izak, nik uste dut, hemen, Txantarran eta hirian gertatzen dena gehiago da, ezagutza, bai ezagutzen dugu, baina da euskara oso akademiko bat, eta gero hori kalera eramatea eta behintzat, gazte garen ontzat edo, igual bai dela eragozpen bat. Adibidez, ez dakit, euskaraz birauak esatea edo euskaraz ligatzea edo euskaraz daukagu euskara informal hori. Orduan, bai euskara badakigu, euskara akademikoa, baina hori nik uste dela sobera formala dugun euskara ezagutza hori. Gero kalera barkatu, kanpora ateratzen zatenean, behar bada, ez dakit falta sumatuko zuen edo, zonalde edo giro euskaldun bat izatea, registro informal hori edo jasotzeko, ez? Ez dakit faltan botako zuen edo ez? Bai. Nik uste dut hori, asko gortan zego, gainera beste iparraldera joaten baldin bagara, beste herri txikietara baldin bagagoaz, bai daukatela euskara informalago hori. Eta nik uste dut, nik ere bai, hori, falta somatzu dut informalago hitz egite hori. Batzutan beste herri batera, eta igual kostatu egiten zaitu ulertzea. Eta ez dakitu, pera pixkat pena matite bai. Guk aldiz badaukigu hortako aukera, baina nik uste dut aukera hori zainduen behar gula. Gure ohiturekin edo zainduen behar gula pixka bat. Gure seme alabek ez lukete inongo arazoikan kanpo atera eta registro informal hori etxetikan eta hartuta daukitea askok, eta hoxe zuk esatezuna serratzeko edo biraua botatzeko edo ligatzeko edo ez lukete arazoik izan behar. Baina hori egiten du, hoxe, giro batek ere egiten du. Eta etorkizunera begira euskararekiko bauzen amets bat? Hola, labur? Euskaraz mintzatzea, baina pentsatu gabe. Nik uste dut lehen txikitan ni euskaldun zarra naiz, eta txikitan goratzen naiz, egiten dela euskaraz, bate pentsatu gabe, 6 urterekin edo ez nekien gazteleraz, nire amatxeekin ezin duen hitz egiten, erdaldunak ziren, eta ez nekien, urteak pasa dira, eta nik uste dut hori galdu dela, eta orain batzutan euskaraz hitz egiten pixkat pentsatu behar du eta nire buruak hartu behar dut. Eta hori ez pentsatzea eta ala moduan irtetea izango zen ametsa. Zure kasuan Ainhoa, bauza ametxen bat, etorkizunera begira? Bai. Esan duan hausnarketa txiki hori hain dezakegun herrin, eta beste alde batetik Aranoarra. Bai, euskalki modun mantentzia. Bai, askotan kanpo joate genean, Aranoarra zikia zaila iruditzen zau, edo, hernanira desberdina da, goizutara desberdina da, eta orduan, joera daukiu pixka moldatzekoa. Eta kanpotik horremeste jende etorri denez ere, gure seme alabak igual ikasi dute. Beste euskalki batzuk, ez? Goizutako eskolan ere, goizutarrare ikasten dute, goizutako launakin goizutarrez hitz egiten dute, orduan, Aranoarra pixka bizkortzia amets bat izango letzake baita ere. Bueno, Bikode, plazerra handi bat izan da zuekin gaur kontan egotia, oso gustora egon naiz, hortaz eta hartaz hitz egiten. Eta espero dut berriz ere, Aranon edo Txantran elkarrekin ikustia kontzerturen batian agian. Ipuin kontaketan batean. Hori da. Eta besterik gabe, plazerra handi bat izan dela, eta mila esker bakoitzak bereti pixak kontatu eta gurekin elkar banatzeagatik. Eskerrik asko zuri. Beste bat arte.
Gaurko saioa ere ederra izan da, gure bikoteak gustora aritu dira solasean eta ikasi dugu aieta zertxo bait. Eta orain historiaren momentua iritsi da, dakitzuen bezala aipatu dizuet, boti artean gauden honetan, bazeudela lehen gizon asko tabernan ibiltzen zirenak, baina emakume batzuk ere bai. Eta dakizuen bezala lehen gauz kuriosoa gertatzean bertxotan bildu hoi ziren maiz. Eta Xabier Lete izan zen bertxo hauek jaso zituenetako bat. Bere bertxo batzuetan, badago izena duena Andre txarraren bentajak. Bertso horietan kontatzen da nola badain gizon bat, Andre batekin maitemindu, harekin ezkondu, eta heltzea probatzerakoan, sutan jartzerakoan, emakumea konturatzen den bere emakumea mozkor bat dela, eta bertso horietan kontatzen du. Badago esaldi bat bereziki polita dena, kontatzen du nola Andrea ongi mozkortuta gero eskaileretatik bera erortzen den, eta definizioz edo metafora ederra ibiltzen du, hanka bat zeukan Vitorian eta bestea berriz Londresen. Eta Andreza txarraren bentaja da, apostuan jarri ez gero, segura aski irabaziko zuela esan da, bere Andreak basori gabe, edalontzirik gabe, ardo botila osoa ustuko zuela golpe bakarrean, hori omen zen bentaja on bakarra. Dakizuen bezala garaiak aldatu dire, eta orain gutxiago, baina neska eta mutilak ibiltzen gara tabernetan, eta mozkortu gabe, gehiegi pasa gabe, baina jarrai dezagun, hemen dugun zuku berezi hau gozatzen eta probatzen. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.